herrialde batean jotezen lehenengo gaua, igual reservatu bazu aterrizatzeko, baina gero pixkanaka berlas venir, eta adaptatzeko, ez eukitzeko beldurra jendeak initzeiteko, adibidez, Murbek, hasiera izan como, ostras, ze intentzio dauzka, baina gero esatetu, tampoco nos va a hacer nada, ez dugu ezer galtzen itzaiteakin, ez da? Juteko pixkat, edozen esperientzia baietz esateko asmoakin. Kontrara, zer etzen nuke gomendatuko? Es que más o menos erlazionatuta daude, nien izan jungo, guain ikusita eta de hecho nire bidaien bat enun igualingo, ez zitan jungo hoxe da, dena, kriston reservauta, gaina ez naiz erlazionatuko asko bertako jendeaki bazpare, porque yo que sé, ez juteko beldurroiekin ez dakitze pasakoan, nahiago da mutu, indeten zerbaitegatik, ez deten hain baino, ez gehatzeko con el easy, ez, jun, probatu, gaina ez dakitze lurralde, emakumea bazea gaizki, neko nintzen barroeko, nire lagun batekin biak neskak bakarrik, ez genuen inungo arazoik euki. Orduan, ez juteko mentalidade horrekin, alde batetik emakumea naiz fatal, eta beste alde batetik, bakarri juteko beldurra ez eukitzeko. Azkenen beti topatzezu norbait, orokorren beti dago laguntzeko prest norbait. Denbora gainera etorri zaigu jara, ezakit, zure ustez, zure kuadrillako eta zure txikoek saioa entzungo balute, bidaiatzeko grina piztuko altzitzaien? Baten batek torriko zitzaion, eta nahi bai. Espero, nik beti, ni beti saiatzen naiz, venga, animatu, eta bidai bat itenen beti jartzet kuadriako WhatsAppen, gero ulertet, alde batetik pixkat, urten zehar, udaran 3 aste balin bauzkatu porra, bikote bat balin baukatu, ez dakize, bakize. Datorren geltokira txirrindula zurbilduko gara. Bereziki, zuntza naturalez egindako kuadroa duen bizikletan eta horretarako Axalko ezagutuko dugu. Axalko zurgindegi bat baino gehiago den proiektua ezagutuko dugu. Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bozketa eguna dute gaur Bilbobusen, UGT, Comisiones Obreras eta LSD sindikatuek biobide enpresarekin lortutako aurreakordioa bozkatuko dute langileek goizez eta arratsaldez. Horren arabera, greba mugagabearekin jarraitu edo ez erabakiko dute. Izan ere, Bilbobuseko langileak greba mugagabea egiten ari dira apirilaren 9-tik. Gainerako sindikatuek eta enpresak hitzartutakoaren kontra daude, ELA, LAB eta SK. Wikileaks atariko sortzailea gizon aske gisa iritsi da Kanberrako aireportura, txaloka eta oihuk hartu dute bertan bildu direnek. Oier Iurramendi Etxeberria izango da aurrerantzean Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko koordinatzaile nagusia. Hemendik aitzinera haren ardura izango dira besteak beste kanpo harremanei loturiko zenbait funtzio. Bera izango da elkartearen erreferentziazko pertsona halakoetarako eta Iurramendiren erantzukizun nagusia izango da batik bat elkartearen hezurdurak ongi funtzionatzea. Orain dela 2 aste jakinarazi zuten Atortxurrok elkartasun jaialdia amaierara iritsiko dela datorren urtean. Hain zuzen ere, uztailaren 24-ko 27 Lakuntzan egingo den jaialdi handi batekin amaitu nahi dute
jaialdiaren zikloa, baina horren aurretik aurten abenduaren 28an zehazki Euskal Preso eta Iheslarien aldeko festivalak bere ohiko formatuko azken ekitaldia izango du Atarrabaian. Gaur berriz abenduan egingo den topaketan parte hartuko duten 12 talderen berri eman dute antolatzaileek. Ongi etorri, gaur ekainak 26 torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko eguna da. Hau dela eta Euskal Herriko torturatuen sarea osatzen duten kideek biktimen errealitatea ikustarazteko deia egin dute. Jakinarazi dutenez, 2025ko otsailaren 15erako duten topaketari begira lanean dabiltza. Noticias de Gipuzkoa Dabideak argitaratutako bideo baten arabera, Reala PSG-ren arteko partidaren aurretik izandako istiluetan zauritu zuten emakumeari ostikoa eman zion ertzain batek erorita zegoenean. Aitor Zelai eta Galder Barbadoren espetxeratzea agindua salatzeko Bilbon eta Gasteizen egindako ekimenetan parte hartu zuten Ernaiko 133 kidek 1.500 eta 2.500 euro bitarteko isuna jaso dituzte. Asteazken honetan aurkeztu dituzte lehenengo helegiteak. Ernaiko 133 kideri ezarritako isunen kontrako lehenengo helegiteak aurkeztu ditu gazte erakundeak. Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzeak salatzeko Gasteizen eta Bilbon egindako mobilizazioetan identifikatutako gazteen kontrako isunak dira horiek. 1.500 eta 2.500 euro arteko zigorrak ezartzen dira, 200 eta 180.000 euro baino gehiago batuz. Zuzenbide kontrako isunak direla salatu eta horien kontrako apelazioak aurkeztu dituzte gazteen abokatuek. Guztiak errekurritzeko asmoa erakutsi badute ere, momentuz 5 dira aurkeztutako helegiteak. Proportzio gabeak dira ebazpen guzti hauek eta hori dago defendatuko duguna, arrazoitu gabeak dira, araua esarri duten horren interpretazio zigortzaileaz gain, esarritako isunen muntak oso altuak dira, guztiz esoikoak. Arbitrarioki ebatzitako zigorrak direla onartzea eskatu diote epaitegiari. Epaitegiei eskatzen diegu kontuan izan da, berai direla organo bakarrak eskumena dutenak administrazioan erabakitzeko ahalmena kontrolatzeko, deklaratu dezala, segurtasun sailak kasu honetan arbitrarioki ebatzi dituela zigor guzti hauek eta esan bezala zuzenbide kontrakoak direla aitortu dezala. Gaztei aplikatutako mozal legea gaur egungo errepresio mekanismo nagusia dela salatu du Ernaik, mugimendu sozialak zigortzeko tresnatzat hartuz. Aurrekari bada beste egoera batzuetan ere horrela jokatu ahal izateko segurtasun sailak. Gainera ulertzen dugu hau ez dela ausaz eman den erabaki bat, hain zuzen ere ezkerreko independentismoak gehiengo sozial eta politikoa duen momentuan gertatzen delako, eta beraz geroz eta gazte independentista gehiago garen momentuan gertatzen dela. Gauzak horrela, irailaren 8an Donostian egingo duten mobilizazioan parte hartzeko deia zabaldu du gazte erakundeak.
Politika gaietan jarraiki Espainiar estatuan botere judizialaren kontseilu nagusia berritzeko akordioa lortu eta biharamunean Pedro Sánchez presidentearen eta Alberto Núñez Feijóo PPko buruaren arteko lehen aurrez aurrekoa izan da diputatuen kongresuan. Porque con nosotros no ha hablado nadie, lo que sorprende es que para esto hayan tardado tanto tiempo, ¿no? No parece que era tan difícil, si se han puesto de acuerdo, ¿no? Incluso hasta para un nombramiento sorprendente, ¿no? Para el Tribunal Constitucional, después de toda la polémica que ha habido. Tomaremos nuestra decisión, pero es evidente que entre el PSOE y el PP tienen toda la mayoría suficiente para hacer los cambios que les dé la gana. Lurralde buseko autobusak indarkeria matxistaren aurrean gune seguru izateko protokolo bat lantzen dabil Gipuzkoako Foru Aldundia. Ade. Protokolo horren helburua ez da autobusa gure erabiltzaileentzako eta gero gidarientzako espazio seguru bihurtzea soilik, baizik eta gidariei ibilgailuetan gerta daitezken indarkeria matxistaren kasuei erantzuteko esparru bat eskaintza ere bada. Autobusak erabiltzen dituzten pertsonen artean elkarrizketak eta inkestak egiten ari gara, analizatu egin nahi izateko zentzuk dira haien artean dauden beharrak. Bigarren fasea, autobus gidarien beharrak aztertu egingo ditugu, komentatu egin den bezala, adibidez, olako jasarpena gertatzen dienean edo salaketaren bat gertatzen denean, nola egitu baruten, eta hirugarren fasea datu guzti hauekin protokoloa eratzea eta erabilgarria den protokolo bat edukitzea. Jendearekin lan egiten dugu, ezta? Eta orduan gu baita ere eskutatik pixkat lotuta gaude, ditugu limitazio batzuk, igual, definitu behar ditugunak, protokolo horrekin babesten gaituztenak. Palestinari elkartasuna larazteko ekinbideei dagokionez, BDZ-ak manifestazioa egin du Iruñean. BDZ-ak manifestazio bat egin du Iruñeko kaletatik, Israelek gosea herri palestinarraren aurkako gerra arma gisa erabiltzen duela salatzeko. BDZ-ak adierazi duenez, munduaren aurrean genozidioa gertatzen den bitartean, argi geratu da Palestinako elikadura sistema suntsitzea Israelen estrategia den erdigunea dela. Hilabete gutxi batzuetan, Israelek 2 milioi pertsona baino gehiagoren gosetea eragin du. BDZ-ako kideek gehitu dutenez, Gazaren aurkako eraso lazgarria, biraketa gogorra eragiten ari da munduko iritzi publikoan. Palestinarekiko elkartasuna mobilizazioa areagotuz. Benetan, uste dugu hor detzala benetako boterea. Herri palestinarraren erresistentzian eta elkartasun globalaren mugimendu gero eta handiagoan. Israelen aurkako boikota, desinbertsioa eta zigorrak antolatzen eta deitzen jarraituko dugu. Genozidioa berehala amaitzea eta baldintzarik gabeko su-eten iraunkorra eskatzen dugu. Europa konplize seinalatzeaz gain, Israeli boikota egin dioten pertsona guztiei elkartasuna adierazi diete plataformatik. Genozidioa berehala amaitzea eta baldintzarik gabeko su-eten iraunkorra eskatu dute BDZ-ako kideek. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak 281 gorroto gertakariren berri izan zuenia Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Delituen 74 arrazoi arrazista edo xenofoboak izan zituzten oinarrian eta eraso gehienak fisikoak izan ziren. UNESCOrekin eta EHUrekin lankidetzan egindako txosten argitaratu dute eta iazko datuak bildu dituzte hartan.
Bilbobuseko langileek gaur bozkatuko dute Bilbobide enpresak eta enpresa batzordeak adostutako aurreakordioa. Uztailaren batean abiatuko da Euskara Abenturaren 7. edizioa Euskal Herriko 7 lurraldeetako naiz diasporako gazteekin. Euskal geografia, kultura eta historia lagun artean ezagutzera eramango dituen oinezko espedizioa da. Euskara Abentura espedizioa hitz egiteko gurean dugu Libe Martinez de Rituerto, begiraleen koordinatzailea. Kaixo, Libe? Opa, Arratsaldeon. Arratsaldeon bai, hasteko zer modu zaude, abentura hasteko gogotsu? Ondo bai, gogotsu eta urduri pixka bate bai, astebete baino gutxigo falta da, beraz ja berehala motxila prestatzen hasteko gogotsu. Uztailaren batean hasiko duzu abentura eta hilaren 31 amaitu, konta iguzu zertan dantza abentura honek zein da helburua? Zuk esan bezala, 127 gazte euskaldunek parte hartze duten espedizioa da. Euskal Herri osoa gurutzatze dugu eta ekintza soziokulturalak egiten ditugu. Eta helburu nagusia euskara sustatzea da, baina horrez gain ere badu sare euskalduna sortzeko helburua, Euskal Herria sakonago ezagutzekoa, eta hori dena nola ez, balore positiboekin egitekoa. Esan bezala, 100 gora gaztek parte hartuko dute espedizio honetan, zenbat, ze adintarteko gazteak dira hauek? 15 eta 17 urteko gazteak dira, 127 uste dut aurten denera, eta Euskal Herrikoak zein diasporakoak, bai. Gazte euskaldunen artean sare berri eta sendoa sortuko duzu beste behin, zer nolako erantzuna jaso duzu parte hartu duten gazten artean euskararekiko aurreko edizioekin alderatuz? Beti erantzun oso ona jasotzen dugu gazteengatik, gazteek eta langileok ere, ez dakit denontzat delako izugarrizko esperientzia eta jendea nahiko motibatuta etortzen da, eta denontzat, espedizioan gauden denontzat, nahiko egoera utopikoa da 31 egunez euskaraz bizi ahal izatea. Edizioz edizio oroitzapen politak sortuko zenituzten orduan.
Bai, esan bezala hori sarea urtero sortzen da, eta gero urten arteko nasketak ere sortzen dira abuztuan, eta urte osoan zehar orduan, bai. Edizio berri honi begira, beste behin Euskal Herria luze zabal zeharkatuko duzuen, konta iguzu, nondik nora ibiliko zarete eta zenbat kilometro? 7 probintzia gurutzatuko ditugu, atarratzen hasi Maulera, Iruñara eta 7 hiriburuak pasatuta, eta denera ez dakit, denera 700-800 kilometro, baina gero trampa txikiak ere badozkagu autobusak, trenak eta bar. Oinez ez dakit, 300 da piko uste dut. Trampak eta izango dituzue, baina, kilometro horietan toki ikusgarriak bisitatuko dituzue, seguru? Bai. Iruñean, San Ferminetan izango gara, Añanara joango gara, Aizkorri aratzeko parkea gurutzatuko dugu, kostaldea bai, toki ikusgarri asko eta gehien ontzat ez ezagunak edo egunerokotik nahiko desberdinak. Eta gainera bidean, hainbat esparrutako profesionalekin egingo duzu topo aurten ere ez da, konta iguzu? Bai, urteroko gonbidatuak dira Kike Abonarriz eta Aixisko Urmeneta, baina hori ezkain bertsolariren bat etorriko da, harri jasotzaile batzuk, ez dakit sorpresa asko izaten ditugu hilabetean eta ez ditut izenak hemen botako. Oraindik sekretua da beraz, azkenik parte hartu nahi duten gaztetxoentzat izen ematea irekita dago oraindik? Ez, gazteen izen ematea martxoan itxi zen, gero hautaketa prozesua nahiko luzea izaten da, baina abenduan datorren urtean izena eman dezakete 15 eta 17 urteko gazteek, beraz abendutik martxora izena emateko aukera zabalik datorren urterako. Kontuan hartuko dugu beraz, Euskara Abentura espedizioaren irudiak eta berriak jasotzeko irrikitan gaude, zorte hon abentura berri honetan, Libe. Bai, oso ondo, eskerrik asko. Kultura gaiekin segiz Donostian gaur goizean 59. jasaldiaren aurkezpena egin dute, bertan izan da Udane Arbeo lankidea. Hilabete eskas gelditzen da Donostiako jazaldirako uztailaren 23-tik 28-ra izango da eta 76 kontzertu eskainiko ditu 12 agertokitan. 59. jazaldia goi mailako artista ugari bilduko ditu eta azken prestaketa lanetan ari dira donostiarrak. Gaur aurkezpenean bestalde iragarri dute Donostiako jazaldia saria, jazari eskainitako bere ibilbideagatik eta artisten belaunaldi baten baino gehiagoren erreferentea izateagatik William Parkerri emango zaiola azken hamarkadetako abangoardia jazteko kontrabasurik onenari. Eta nola ez, Donostiako jazaldiak tokiko talentua ere ezagutzera emango du, 24 euskal talde izango dira 59. jazaldi honetan. Donostiako jazaldia gerturatzen doa. Iñaki Salvador, Paul San Martin eta Mikel Azpiroz artisten piezak entzuteko aukera izan da Victoria Eugenian egin duten jazaldiaren aurkezpenean. Zehazki hilabete baino ez da gelditzen jaialdirako. Uztailaren 23-tik 28-ra jaza nagusituko da Gipuzkoako hirian barrena. 59. edizioa du aurtengoa eta orotara 76 kontzertu eskainiko ditu 12 agertokitan. 59. edizio oso aberatsa, 76 emanaldirekin. Beraz aukera anitza, nahi den musikaz gozatzeko. Mundu osoko goi mailako artista ugari izango dira jaialdian, baina baita euskaldunak ere. Hamarkadetan zehar Donostiako jazaldiak tokiko talentua ezagutzera eman eta nabarmentzeko plataforma gisa dihardu. 24 euskal talde arituko dira aurten. Dena aurtengo Donostiako jazaldia saria atzerrira joango da. William Parker New Yorktar eta kontrabaxu ospetsuari emango diote jazari eskainitako ibilbideagatik eta artisten belaunaldi baten baino gehiagoren erreferentea izategatik. Sarreren salmentei dagokienez martxa honean doala aurreratu dute. Inoiz baino internazionalagoa izaten ari dela. 30 herrialdetatik eta 5 kontinenteetatik erosi baitira sarrerak. Tartean Estatu Batuak, Alemania, Suitza eta Australia daude. Baina jazaz doainik gozatzeko aukera ere izango da, 76 kontzertuetatik 50 doakoak izango direlako. Beraz, 59. jazaldian ere musikaz eta jai giroz gainezka egingo du Donostiak.
Atortxurrok musika eta elkartasun jaialdiaren azken aurreko edizioa ospatuko da abenduaren 28an Atarrabian, holtzara egoko diren taldeetako batzuk ezagutarazi dituzte. Atortxurrokek abenduaren 28an Atarrabiako 29. edizioan joko duten lehen 12 taldeak iragarri ditu. 2 aste dira Atortxurroken agurra iragarri zutenetik. Hain zuzen ere, uztailaren 24tik 27 Lakuntzan, Nafarroan, egingo den jaialdi batekin amaitu nahi dute jaialdiaren zikloa. Horren aurretik, abenduaren 28an Atarrabian, ohiko formatuko azken ekitaldia ospatuko du. Duela 2 aste jarri zituzten 3.000 bonuak 36 ordutan agortu ziren. 12 izen aurreratu dituzte aurrerago gehiago gehituko zaizkien arren. Thatchers, Lehendakariz Muertos, Roba Estesa, Sofocaus, Les Testarudes, Gosuan Salsa, Apotek, Tok, Arensei, Kop, Zutagar eta Unidad Alavesa egonen dira. Atortxuko bidean urte luzez ondoan izan dituzten hainbat talde, adibidez Zutagar, Kop edo Lehendakariz Muertos, eta haien oholtzara lehen aldiz igoko diren beste hainbat, Thatchers, Roba Estesa, Sofocaus, Les Tartudes, Gosuan Salsa eta bar, elkartuko dituzte. Azken gau gogoangarri bat biziazmoz, antolatzaileek diotenez. Dagoeneko salgai jarri dituzte beste 2.000 bonu, 105 euroko prezioan. Era berean Atortxu 29 sarrerak ere jarri dituzte eskura. 25 euroko prezioan lortu daitezke Atarrabiako azken zitarako txartelak. Lesbosera goaz, egunero errefuxiatuentzat 2.000 otordu kozinatzen eta banatzen dituen zaporeak elkartearekin bilduko gara, bertan da Elena Ruiz de Azua, zaporeak elkarteko kidea. Entzun. Oraintxe bertan, ze da zaporeak, ze da eta ze zan, ez? Berez, sortu zen hoxe elikatzeko, baina karo, gero ikusi, sortu zen 6 hilabeterako bakarrik. Eta jada mazagu sortzi, zergatik, ikusi degulako ez, emergentzia hori kronifikatu egin delako orduan. Kronifikatu egin denez, gure helburua baita ere pixkat junda aldatzen, hau da. Hasiera batean zen, simplemente jendea tortzen zen, eta nola Europaren hitzarmena ez egon oraindikan, jendea ailegatzen zen irletara, eta direktamente juten zen ja penintsulara. Eta Europara orain ja hori ez gertatzen, ja jendea dago kanpamenduetan bizitzen, orduan, klaro, elikazioa baitara aldatu egin behar da, ez? Beharrak desberdina bazkate. Orduan, gure intentzioa da eta gure helburua da gure errazioetan edo gure menuetan ematea bai nutritiboki behar dituzten gauzak, baina baita ere mezu solidario bat, ez? Ez degula bat egiten injustizia hauekin, badagola Euskal Herrian, ez? Gizarte bat nun hoxe, ahi dela pixkat borrokatzen edo nolabait gauzak aldatzeko eta beraien egoera pixkat hobetzeko. Orduan baita ere, errazio bakoitzaren atzean mezu solidario edo elkartasun hori dago. 3 astero, juten dira voluntarioak Euskal Herriera. Eta eramatzagu 8 urte, Euskal Herritik voluntarioak eramaten Greziara. Gero, hemen Euskal Herrian, normalean beti jendea oso ondo erantzuten du, eta bai voluntario moduan supermerkatutan egoten, baita ere gizartea igual ezin du voluntario moduan egon bere denbora eman, baina aldu jun supermerkatura, pakete arroza eta pakete pasta erosi, eta gero guri eman bakitelako ez gero guk hor sukaldean sukaldatuko degula eta emango diegula pertsona asilo eskardunei. Zenbat jende pasa da, igual 1000 ez, baina erraiz iristen gara. Egoera junda aldatzen, baina hala ere ez da aldatu. Adibidez, gu hasieran hasi ginenean, jendea iristen zen Greziara, eta direktamente ja pasatzen, irretara, eta Greziara iristen zen, eta gero ja bezetik, Alemania, Frantzia, lo que sea, orain ja hoi ez da gertatzen daudelako errezitu kanpamenduak orduan, jendea ja dago hilabeteak eta urteak. Gure sukaldaria adibidez daramatza 8 urte ja Lesbosen bizitzen nolabait, orduan pertsona horiek dazkate beste beharrak. Hasiera batean guretzat zen garbantzuak eta benga jateko eta listo, eta etortzen dira, jataute eta jarritza dute beraien bidea. Orain ez dakate, ikusi dugu ez, dakatela behar, lago jendia gaixotasunekin, anemia, diabetes eta gotzoiek, eta orduan baita ere begiratu behar ditugu eta saiatu behar geha pixkat egokitzen beraien gusto, behar eta tradizioi gure menuekin. Orduan hortan ikusi dugu guretzat oso aldaketan handi izan da hasiera batean, ni jo nintzenean duela 8 urte, ginen bakarrik Euskal Herriko pertsonak sukaldean, eta oraintxe bertan hori da punto superinteresgarria, ez? Gaudela elkarrekin
bai Turkmenistan, bai Afganistan, bai Pakistan, Iran, hori aldatu da, eta gure ustez hori da positiboena oraintxe bertan gure sukaldean. Gu 3.000 ordutegea prestatzen Grezian, baina 3.000 pertsona baino gehiago bizidea. Kanpamenduan orduan, klaro, hor ja kontuak baldin badazagu, 4.000 pertsona baldin badaude, 1.000 pertsona gelditzen ari dira jana gabe orduan. Ostra, jana gabe gelditzea oso garrantzitsua da eta oso larria. Mikonos uharteak eta guztia, eta hau hementxe ari da gertatzen. Eta gure esku dago baita ere laguntzea ez, bai boixe, voluntariotza moduan, ez dakana denbora boixe, pakete arroz bat, ezin duna bezakit, igual noiz behinka bazkide izatea, 5 eurokin, bi hilabetero ezakit, guretzat, edozer gauza laguntzen gaitu, laguntzen jarraitzea gero behar duten pertsonei Grezian. Euskal Herrira bueltan, Euskal Sagardoaren jaia berreskuratuko dute aurten Arabako Trebiñu, Iturrieta eta Kuartango sagardotegiek. Uztailaren 6an egingo dute ospakizuna goizeko 11:00 eguerdiko 3:30 Gasteizko Aiotz plazan. Sagardo eguna egingo dute Arabako 3 sagardotegiek uztailaren 6an. Gasteizen elkartuko dira Trebiñu, Iturrieta eta Kuartango sagardotegiak, azken urteetan galdutako eguna berreskuratzeko. Euskal Herriko beste hainbat sagardo ekoizle gonbidatu dituzte ere, beraiekin batera sagardoaren jaiaz gozatzeko. Uztailaren 6an izango da, Gasteizko Aiotz plazan goizeko 11:00 eta arratsaldeko 3:30 bitartean. Sagardoa dastatzeko aukera eskainiko dute bertan elkartuko diren ekoizleek. Hauek egiten duten lana aitortu nahi dute antolatzaileek. Horretarako, sagardotegi bakoitzean burutzen den prozesuari buruz hitz egingo dute. Euskal sagardoa zer den eta jatorri deitura horren barnean dauden sagar moten berezitasunak azalduko dituzte ere. Sagardoaz gozatzearekin batera, bestelako tokiko produktuak egongo dira Aiotz plazan. Gazta eta estebete ekoizleen postuak egongo dira plazan goiz guztian zehar. Tokiko produktuez eta sagardoaren kulturaz gozatu ahal izateko egitaragua prestatu dute Arabako sagardotegiek. Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian Degu Alertaldearen galdua bestearekin agurtuko gara, ongi izan. Beste hitz batzuk ekartzen dituen, beste ika egiten dio, moldea ere, bertso moldea ere, pixka saiatzen dela iruditzen zait, orlukoa imitatzen, eta kurioso iruditu zait. Bai, ez dira, behintzat, saiakera bat badagoela ikusten da ez direla bertsoak gaia jarrita bertsoari erantzun Uxue Alberdiren paper hortatik agurrean, baizik eta, egokitzen da ez, ematen dizkion elementu hori naizta, zeharka dijo, esmeak esaten du esanga bat dijo zen hortan, gaian ere esanga bat zen hortara egokitzen saiatzen da. Bai, hortxe. Ez da, iruditzen zait, alik eta zailtxe amarra, ze bertso bakarrera jokatzen duzu. Jartzen dizu gai bat, egin behar duzu, alde bateko bertso bat eta beste aldekoa, orduan pixka nola orekatu biak izan dezaten bere indar nahikoa
bere kaxa funtzionatzeko, baina aldi berean bigarrenari agian ezagite indar gehiago emateko, hori eginda gero berrizeten eta beste agurregoera bat, itzet danak direla lehenengo bertsoa kantatzea bezala. Bai, eta ariketa zait xamarra diozu, oso zaila, iruditzen zait nire zuzenean, eta ezagit, hau igual aitortu beharko zenuke, ezagit ala den, galdetu egingo dizute, aurreko asteko programatik kanpo gelditu zen bertsoaldi hau eta gaur ekarri nahi izan duzu. Edo, esperimentutik asko doka, izan ziteken. Hau da, txateko zehar lerro asko daudela eta gai asko, elkar lotuak direla, ez dela esperimentuak eta kito eta agurrak eta kito baizik eta, agurrak esperimentutik izan dezake. Kontatzera noazuk baduela, hildo bat, Noski, nik uste. Eta aldiro, zehar lerroiek eta ateratzen ditugula eta gure baloreak zein diren. Hori da, misioa eta bisioa eta... Misioa, hori da. Kainabera mozea jotea Australiara, hori misioa. Ez etzen kasu hori, izan ziteken egia da, izan zitekela. Eta esperimentu horretatik asko izan zirela pandemian bertan, pandemiatik hasita, eta plaza bizi berritze horietan ere bai. Ze hori bera, hauek dira Bilabonako Bertsozale elkarteko egoitzan nagusian egindako saio batzuk, eta, karo, hau kasu honetan inon kokatu gabea zen, baina Matienako jaiak ospatu zituzten, Matienako jaietako bertso saioa egin zuten han bertan, baita Astigarragako San Isidro eguna ere, eta, karo, nola grabatzen zituzten aurrez, egunean bertan emititu ala izateko, ez dakiz egunetan, horrek ez bali maduka esperimentutik. Bai. Eta hori, berritze prozesu hortan, eta egokitze prozesu hortan, saiakera izan zen, gero pandemian danarekin gertatu zitzaigun bezala ez, jendeak ogia egitari utzi zion bezala, horrelako esperimentu egitari ere utzi genio. Zergatik izango da, egingo dugu aurrera? Bai, eta agurrekin jarraituta berriz ere hasirara itzuliko gara. Hasirara, berriz ere gorka maiz? Izan ziteken, etzen urruti ere etzen ibiliko agia, baina ez, kasu honetan, hasirara diot, hasirako agur bat entzungo dugulako bero, baina hoi baino luzexeagoa. Eta ez bakarrik pertsona batek abestua, bertsolari batek abestua. Hori da gakoa. Batek ez, iruk abestua. Iruk. Entzungo dugu eta gero aipatu gaitu. Zer esak ez, lehia batean aurrean gaude, baina herriartekoak asko izan du eta asko duenetik jolasetik. Hori berezik ikusten da hasieko agurretan. Gaur ere bitaldeak agurra prestatuta etorri dira, puntua garria izango da, 5 minutu ingurukoa izan beharko du, eta zozketak hala eginduta, lehenengo agurra kantatzen, Kabiareko benta taldea izango da, izan zankurtia, ordun izan genduna, negu bat fuertia, horma bezak eginaz, luzaro nortia, berrogei egunian, gero elurtia, karidade jamona, jantzuen urtia. Ziak ez aizidan bere alakoan aztuko, badakintate bihurri xamarra eta zuzentzen gaiza, klatxera sartu eta etos pantilak iratxa, hemen ikusterik ez dunan usteko ordua, amaia iaiz gure eskamotza, klase ordu lasai baten truke, mendolari gabeko bertso eskolarik sekula prestatzen ez duena. Naiz da hauen asmoa izan txapela jaztia, asko
gozobe izango dute ametsa azpia. Gatuingoe laguntasun ibilikoa naiz izan guria. Gaur etxian utzita gatoz bandera zuria. Aizamonek egin nahi duten kristonak zilua. Bilarratu biharko duten jubilazioa. Publiko dena gurekin daukagu eta kontuz. Publiko dena gurekin daukagu eta kontuz. Fugatik etorri dira bederatzi autobus. Mila esker lurraldebus, mila esker lurraldebus. Otaino eta pello errotak eskultura justua. Otaino eta pello errotak eskultura justua. Onduan egingo dute guiduron bustua. Eta zuei arpustua, eta zuei arpustua. Bertsoa joan liteke goxotik angaiztora.